Vale, venga, ba. Hemen bai, garazi. Bueno, ba, azten geha, hemen gai ordena hemen daukezu urtarrileko ohiko plenoa, motza, gai handirik ez hau, eta beraz, bueno, hasiko geha abenduko 30ko plenoaren aktan onarpenakin lehenengo puntua dala. Norbaitek zerbait dauka, esateko, zuzenketarik. Bueno, ba, orduan zuzenen bozketa pasako geha. Etxen zaudenetatik hasiko geha, hori, ez badezute ezer esaten, baiezkoa, beraz kontrakorik, abstentziorik. Bueno, orduan, bai, etxetik, ja, baina dena ezin dut, partekatu. Orduan, ba, printzipioz, etxekoak alde eta hemen aldeko bozkak. Denak, ez? Bai, bueno, ba, akta hau batez onartzen da eta bigarren puntua izango izateke abenduko dekretuen kontu ematea eta horren inguruan galderarik baldin badago. Bai, gud... Txoin, Bitor, jarri bat ditut mikrofonoa piztu. Bai, guk azkeneko horrin, amargarren horrin, hor daude, bueno, zerga, osea, isun batzun trafiko santzioen ebazpena bialine. Bialain. O bialain, bai. Aber ze jakiteko zer da hori. Dena tas galdetzen duzu? Bai, berdina da. Bai, atzenen berdinen nola dien. Ba, a ber, 1158, berezi, 40, segidan dare, azkeneko horrian ador. Dena. Trafiko santzioaren ebazpena. Ez da entzuten ezer, Ez esaten dut galdera dan, bialinea bertzer dan edo gero trafikoko multoi ezer dien bakoitza, o... Bueno, bai, orokorki ez trafiko santzio dien, zer dien. Bai, bai. Bai, garazi. Dekretuak hemen daude pasako zaizkizue, hor, bueno, udaltzainek jartzen dituzten isunak edo iristen zaizkigunak guz tramitatzeko ertzainatik ere, bueno, isunaren tramitazioa bialine enpresan bidezu kontratatuta dago, orduan behaiek egiten dute bueno, tramitazio hori eta gero guri pasatzen digute ja dekretua sinatzeko modun, eta hor daude azkenen bueno, ba, isun ezberdinak daude, bakoitza, bueno, hemen daude, gero nahi baldin badezu kopia bat pasatuko dizkizut, baina ez da isun bakar bat, baizik eta isunak, trafiko isunak, kobroa tramitatzen du bialinek, horregatik daude horrela. Hori bere garaian horrela azpi kontratatu zen, ba, momentu baten udaltzaina etalako iristen udaltzaingoa, bueno, hori kudeatzea, eta orain helburua poliki behintzet aldala hori berriro gure ganatzea eta berriro gu hastea tramitatzen, baina bialinerena da dalako lan hori egiten duen, kudeaketa hori egiten duen enpresa.
besteik bitxor, hori... Beste galderaik? Eta urrengo puntue da, ostalaritza aurrerak pasatako mozioa, partekatuko dizuet etxean zaudetenei mozioa zein dan, hemen zaudetenei ere bai. Bai, ez dakitena da, hemen etxen zaudetenak ez dute ikusten, horreziko ostalarin ordezkaritza bat etorri da. Ez dakite, hasier norbaitek irakurri nahi do, edo guk irakurriko dugu, edo... Printzipioz aurkeztuta daunez, esaten digute, guk irakurtzeko, orduan, ez da hain luzea ere, eta irakurriko dut. Udaleko alkatari eta bertako taldetako arduradunei COVID-19 ondorioz, Estatuko gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak agindutako ostalaritzaren itxierak direla eta ekonomiaren arlori jasaten ari den egoera larriari irtenbide egokia emateko, neurriak har ditzaten eskatzeko udal mozio proposamena, ostalaritza aurrera ostalarien elkarteak eskatuta. Arrazoien azalpena. Urte honetako martxoaren 14an, lehenengo Eusko Jaurlaritzak eta egun berean Estatuko gobernu buruak ostalaritza ixteko agindua eman zuten. Maiatzaren 11an, deseskalatzeko lehenengo fasean, ostalaritza berriro irikitzeko baimena iritsi zen, irekitzeko baldintzak haimurritzak izanik, ostalarien gehiengoak maiatzaren 25etik aurrera iriki zuen. Beraz, 71 egun itxita egon ziren gure negozioa. Ekainaren 21ean, alarma egoera altxa eta pandemiaren bilakaera negatiboa zela eta abuztuaren 17an murrizketa berriak etorri ziren eta gaueko aisia erabat itxi zen. Urriaren 25ean, bigarren alarma egoera agindu zen eta azaroaren 6an, bigarren itxiera iritsi zen. Abenduaren 12an irekitzeko baimena izan genuen, ordutegi eta aforo murrizketa handiekin, 35 egun itxita egon ondoren, baina ez genuen guztiok irekitzeko baimenik izan. Horrela, Arrasate, Ordizia eta Ibarrek itxita jarraitu zuten. Handik 3 egunetara, Beasaintza, Aldibia eta Azpeitiako ostalaritzaren itxiera egindu zen. Abenduaren 18an berriz, Segura eta Eskoriatzako ostalaritza itxi zen. Gaurko egunean, abenduak 31, Errezi, Eskoriatza, Leizgatza, Segura, Zaldibia, Etxabaleta, Arrasate, Azpeitia, Beasain eta Ordiziako ostalaritzak itxita jarraitzen du. Egoera hau noski, urtarriak 28 aldatu da herri berriekin. Guztira, Gipuzkoako ostalariok gure negozioak itxita eduki ditugu 106 eta 125 egun artean, udalerri bakoitzaren egoera epidemiologikoaren arabera. Gaueko ostalaritzak berriz, 7 hilabetetik gora darama erabat itxita. Eta itxita egondako epean ere, gure gasto finko guztiak ordaintzen jarraitu behar izan dugu, telefonoa, aholkularitza gastuak, aseguruak, gastu informatikoak, gasa, argindarra, ibia edo ondasunik ezinen zerga, zaborren eta terrazen tasak, alokairuak, maileguak, banketxe gastuak, zuhiltza helgailuen mantenua, alarmen hileroko kuota, esgaea, eta bar. Egia da, ez dakit jarraitzen egiten, baina... Egia da, tokian tokiko udalek lagundu digute, neurri ezberdinen bidez, gastu finko batzuk arintzen, terraza eta zabortasak bolara bat ezkenduz, kontsumoa bizkortzeko bonuak ateraz, epitarako laguntza emanez, terrazen azaleran ditzeko aldi baterako baimenak emanez, eta bar, bestalde, lehenengo itxialdean, premapen bidez, 676 eta 1088 euro arteko kopurua jaso genuen, eta autonomen kotizazioak kendu ziguten. Bigarren itxialdean, irailaren 29ko 30/2040 errege dekretuaren bidez, hilean 301,6 eta 337 euro arteko kopurua jasotzeko eskubidea onartu zitzaigun, kotizazio minimoaren oinarriari dagokionaren 150 kasu batzuetan eta 140 beste batzuetan, itxialdiak irauten duen bitartean, era berean ez digute kobratuko autonomen kuotari. Eusko Jaurlaritzak berriz aurreikusioak ditu 3.000 eta 4.500 arteko laguntza zuzenak eta ostalari gutxi batzuk dagoeneko jaso dituzte. Alokairuak dituztenen egoera berriz, jabe eta maizterren akordioen baitan geratu da.
Maileguen kasuan, ostalari asko ordainketen urtebeteko atzerapena lortu dute. Egia Itzor, aitortu behar da administrazio ezberdinak ahaleginak egin dituztela gure egoera arintzeko, baina ez da nahikoa. Faktura finko guztiak ordaindu ondoren, ikusi dugu jasotako laguntzekin ostalari gehienok ez dugula lortu gasto finkoi aurre egitea. Horrez gain, familia asko eta asko ostalaritzatik bizi gara eta 2020 urtearen herena baino gehiagoz geure bizitzarako gastuetako diru-sarrerarik gabe gelditu gara. Gipuzkoako ostalari gehienok autonomo txikiak gara, lokal bat edo bi errentan edo jabetzan ditugu, baino ez dugu diru-sarrerarik eguneroko bizitzako gastuei aurre egiteko. Egoera horrek hainbat eta hainbat familia miseriara garamatza, gure egoera animikoa eta desesperazioaren mugan aurkitzen da. Ez dugu lan egiterik izan eta ezin izan dugu soldatarik eraman gure etxetara. Arrazoi horiek guztiak direla eta honako eskara hauek osoko bilkurari aurkeztu nahi dizkiogu onartuak izan daiteke. Bat, Gipuzkoako ostalaritzaren egoeraren berri ematea Eudeli, Foru Aldundiari, Legebiltzarrari eta Eusko Jaurlaritzari. Eta bi, aipatutako erakundei eskatzea, ostalariok bizi dugun egoera ekonomikoari irtenbidea ematearren, martxoaren 14az geroztik, atzera eraginarekin Gipuzkoako ostalaritzako autonomoi hileroko gutxieneko soldata aitortzea eta berori bideratzeko beharrezko diren izapideak burutzea. Hori da. Segundu bat, ez dakit olasen, zerbait. Hemen, hori, bai, zerbait. Bueno, guk printzipioz talde bezala, mozio honen alde gaude, baina alderdi bezala eskatzen dugu, Eusko Jaurlaritzari eta Foru Aldundiari partido ekonomikoak eskatzen zaizkien bezala, udalak ere jarditzala kolektibo honen egoera arintzeko osagarri neurriak. Eta sar ditzala 2021eko aurrekontuetan partida ekonomiko bat. Bueno, gu garbi daukegu zeozer egin behar dela asunto honekin, behar bada formulak ez dauzkegu, baina zeozer egin behar dela bai. Zuen mozioa, aurkeztutako mozioa, 2 puntu horren eskaeran, guk ez dugu oso garbi udaletxe bestela zer egin genezakegu, ez da? Alde batetio, zeren, karo, bidaltzea zuen egoeraren, lurralde historikoen egoeran, ostalaritzan egoeraren datuak udaletxek ez dauke. Osea, udalak dauzkeu, suposatzen da zenson, ostalaritzan edo merkadoen zensoa hori bai. Baina gero bakoitzaren egoera edo ekonomia, orduan ez dakizuek laguntza edo zuen datuak ematen bali badituzue behar bada bai, baina udalarenak. Barkatu? Bai, esan iten dut. Behar da, udalaren aldetio, hori, udalaren datuak, bai, baina gauza besteik gauza gutxi, Bai, ez da guai akusteko, baizik eta gu behar bada bideratzeko, ez? Hori da eskaera. Bai, eta bigarren aldetio, salario minimo eskatzen da zuenak, gure uste, hori legen aldaketa bat beharko zuen. Orduan, behar bada ere, borondate politikoa balin badago, dagokiona Eusko Jaurlaritza izango litzateke, ez da? Eta hor, adibidez, eta guk ez daukeu formulaik, baina behar bada, adibidez, borondate politiko horrekin egiten da, Alemanin egindak bestelakoa, 70 eman, osea, aurreko urteko ingreson, deklaratutako ingreson
€170 ematea, ez da? Baina hori beste entitate batzuei edo administrazio potologoi edo dagokio. Gu hala eta guztiz ere zuen mozioa babestu egingo dugu eta eskatzen da zuena ere egingo da, aldeguna egingo dugu, aleginak egingo dugu eta gu behintzet horren alde gare. Egia esan da ere, garbi dago eta Eusko Jaurlaritza edo dagokiona hartu duen neurri, bakoitzen hartu duen neurri limitatiboak edo, ez ditula jarri beste esango nuke beste laguntzak, ez? Hoi da, limitazioak bai, baina aukerarik edo alternatibaik ez. Garbi dago, hostaleritza dagoela, beste gure elkarten bezala, ez? Batzuk gehienak ondo egin dezue, eta elkartene bezala gehienak ere bai, baina badau olako puntu bat betetzen ez duena, ez da? Hala eta guztiz ere, ulertzen dugu edo eskatzen dugu, gu bai garbi daukeu, Eusko Jaurlaritza, bai eman beharko zuela, beste alternatiba horiek. Baina, hala eta guztiz esan dizuen bezala, babestu egingo dugu zuen mozioa edo zuen eskaera. Bueno, nosotros no vamos a ser un obstáculo para que esta moción se oye. Bueno, el Grupo Socialista no va a ser un obstáculo para que esta moción se gestione y se tramite y llegue a donde queréis que llegue. En primer lugar, lo que nosotros queremos expresar es un problema que conocemos de primera mano porque tenemos nuestras casas del pueblo, como conocéis, con sus bares, y es un problema que lo estamos padeciendo en cierta medida, ¿no? Y en ese sentido queremos mostrar nuestra solidaridad y el apoyo del Grupo Socialista, sobre todo a los taberneros o los hosteleros que peor lo están pasando. Entrando un poco en el tema, la moción efectivamente dice que tanto Gobierno vasco como Diputación Foral y Gobierno Central, me parece que lo dice así, ¿no? Tanto el Gobierno Central como el Gobierno vasco, la Diputación Foral de Guipúzcoa, incluso el mismo Ayuntamiento, han adoptado medidas. No es cierto que el Gobierno vasco no haya adoptado medidas. La primera medida que supuso de apoyo a la hostelería, turismo, fueron 70 millones y creo recordar que 45 millones de euros fueron directamente a la hostelería. Es más, recientemente, hace un par de días, el consejero de Turismo también ha publicado la intención de un nuevo plan de apoyo al turismo y también de medidas nuevas para la hostelería. Todo lo que supone apoyos y medidas está yendo pues a saltos. Va conforme se van desarrollando las situaciones en un momento en que las incertidumbres pues son muchas, ¿no? Pero yo veo que hay voluntad en todas las instituciones por hacer frente a todas las situaciones, no solamente a las del gremio de hostelería, sino del comercio en general, transporte, eventos, etcétera, etcétera, que están perjudicados. Pero yo esa voluntad la veo. Otra cosa es que, evidentemente, probablemente a todos nos parezcan insuficientes en cierta medida, ¿no? Ya iremos viendo cómo se va desarrollando. Por otro lado, nosotros creemos que la administración pública es la responsable de hacer frente y de intentar aliviar y resolver los problemas que vayan surgiendo. La administración pública, cuando hablo de administración pública hablo de todos, tanto Gobierno de España como Gobierno vasco, diputaciones y ayuntamientos. Y todos debemos colaborar en esta medida. De hecho, todas las instituciones están adoptando medidas, unas que se complementan con otras y poco a poco espero que se vaya haciendo frente de la mejor manera posible a toda la situación. Vamos a ver. Lo único, bueno, nos queda mostrar nuestro compromiso con el gremio de hostelería y con todos los demás sectores socioeconómicos de Ordizia. Lo hemos venido haciendo desde el principio, hemos pedido en reiteradas ocasiones que se elabore un plan integral, que se diseñen medidas, que se reflexione en torno a ello. Yo creo que poco a poco se van haciendo, pero sí es verdad que es insuficiente. Y en esa medida yo espero que el ayuntamiento en bloque pues podamos en breve establecer una serie de medidas que sean ordenadas, que no vayan tanto a salto de mata
Aunque también os digo que estoy de acuerdo con Mila en que el conocimiento que pedís aquí de la situación que viven los autónomos en Ordizia, pues va a ser un poco difícil de delimitar, ¿no? Pero bueno, sí insto al Ayuntamiento, al equipo de gobierno, a que realicen las gestiones oportunas para que se conozca, en la medida de lo posible, la situación de todos los autónomos del municipio, que nos haga partícipes a los grupos de la oposición de esa situación. Y por otro lado también pues pediría ya, una vez de que nosotros nos comprometemos a seguir formulando propuestas en este sentido, pero también pediría al equipo de gobierno que se comprometiera a colaborar y a coparticipar en todas aquellas medidas que las demás instituciones adopten, se comprometa pues a complementar todas estas medidas. Lo hemos venido haciendo en otros sectores durante muchos años y yo creo que es una medida que podemos seguir haciendo. Lo hicimos con los bonos de comercio, etcétera. Bueno, yo creo que el Ayuntamiento tiene que comprometerse precisamente a colaborar, porque esto no es cosa del Gobierno vasco, ni del Gobierno de España, ni de Diputación a secas, es cosa de todos y cada uno pues tendrá que poner en la medida de sus posibilidades. Bueno, bai, gure aldetik ere bai, esan ez dugula alderantziz inondik inoa oztopatuko mozio hau, baina, bueno, egin dien interbentzioen arira, bai gustatuko litzaidake, alde batetik adieraztea, udal gobernu hontatik behintzat, uste detela, naiz eta beti gauzak hobetzeko dauden, konpromisoa erakutsi degula lehenengo momentutik, ez da ahal degun baliabide ekonomikorik izan egiteko, baino hasierako uneetatik erabateko laguntza eta aholkularitza saiatu gehala bideratzen terrazakalik eta zabalenak izateko, handienak, aukera hobenak emateko lan egiteko eta etortzen zian lege, araudi eta informazio guzti horiek nolabait esateko xehatuta eta ondo ulertzeko modun pasatzen. Konpromisoa ere hor egon da aldan einen ekonomikoa ere, eta nik esango nuke bai administrazio publiko guztiak batera egin behar degula, horrela gaudela, baina zorionez edo zoritxarrez eskumenak banatuta daude, eta ez gea izan udalak erabaki degunak iztea, nola iztea, noiz iztea, eta erabaki horiek hartu dituztenak, benetan ondoren ere, neurri edo kontraprestazio batzuk ere erabaki behar dituztela, eta gaur da eguna, Europa mailan edo beste herrialde batzukin konparatzen baldin badegu, hori ez dela maila berdinean eman. Orduan zentzu hortan, hori adierazi, konpromisoa baita ere, 2020 zaila izan baldin bazan, 2021 bata ere ez dirudila aurrekontu mailan behintzat udalarentzat erraza izango danik, hemen guretzat ere diru sarrerak ere murriztu zaizkigulako, baina 2020an egin dugun bezala, konpromisoa hartzen dugula egoeran baitan, orain arte dauden neurriak mantendu eta aldan heinean laguntza gehiago bideratzeko ostalaritzari orain arte egin dugun bezala ahal dugun laguntza handiena emateko. Bi gauzatxo bakarrik, Iñaki, yo no estoy de acuerdo, Iñaki, en que esto, y yo creo que Adur lo acaba de comentar, ¿no?, que esto no es competencia del Gobierno vasco. Yo creo que los términos en los que se está pidiendo en la moción, yo creo que sí tiene que ver con el Gobierno vasco, ¿no? Tiene que ver con Diputación, el Gobierno vasco. Primero, las arcas municipales sabemos todos cómo están. Con la pandemia se han reducido los ingresos de manera unilateral por parte de la Diputación, eso así en concreto hay que decirlo. Y a ese respecto es claro. Y en cuanto al Gobierno vasco también, y efectivamente es el que pone las limitaciones, es el que tiene que poner de alguna forma las
las medidas para que esas limitaciones no afecten a un sector como es el de la hostelería en este caso, comercio menor también, con los cierres de un día para otro, ¿no? Yo creo que en esto hay que ser claro y contundente. No es una cuestión de que los ayuntamientos podamos hacer nada al respecto. Eso es el propio gobierno vasco. Yo creo que la política del gobierno vasco es difícil, tiene que tomar medidas difíciles, pero a la vez tiene que ser consciente de que este es un sector que efectivamente pues está en la incertidumbre, porque hoy abre y mañana cierra. Estamos en unas situaciones y que el que puede económicamente aportar algo es el gobierno vasco. El resto de las instituciones podemos apoyar, se pueden hacer, yo creo que lo que se ha hecho, y igual incluso alguna medida más, pero el que realmente tiene que coger el toro por los cuernos cuando se habla de buscar una compensación a esas medidas, esas políticas de gestión de la pandemia, que al final son medidas políticas, es el gobierno vasco y no otro ente. Bueno, tampoco estoy de acuerdo con que el único es el gobierno vasco, pero bueno, basta leer la ley de régimen local y la ley municipal que aprobaron Bildu y el PNV ya hace unos cuantos años para saber que las competencias municipales son muy abiertas y hay unos artículos que te indican perfectamente que el ayuntamiento puede intervenir en situaciones, además, esta es una de ellas, puede intervenir con toda tranquilidad y sin ningún remordimiento de conciencia. Es decir, las competencias, luego, el cierre no viene dado únicamente por el gobierno vasco, aunque haya ejecutado el programa. Este cierre viene dictaminado por directrices europeas, bueno, por directrices de la Organización Mundial de la Salud, por el Estado español y luego el gobierno vasco. Te quiero decir que el gobierno vasco cumple lo que tiene que cumplir en función de los criterios que hay establecidos, ¿no? Pero también te voy a decir que, aunque no se trata de hacer recaer en el ayuntamiento todo el peso de las ayudas, nosotros como ayuntamiento hemos complementado muchas ayudas de otros tipos. Nosotros no tenemos competencia en garantía de ingresos, pero gestionamos las ayudas de emergencia social y complementamos las ayudas de emergencia social, que son precisamente para personas y familias en situación de vulnerabilidad. Se puede aplicar ese mismo criterio para colectivos y sectores vulnerables en estos momentos. Es más, en ese tema concreto tenemos establecidas unas ayudas municipales, que son las ayudas a familias. Te quiero decir que todo cabe. Todo depende de cómo compartir esos riesgos también, entre comillas, porque afectan a las arcas municipales, pero cómo compartir y cómo ver esa colaboración interinstitucional. No me parece un buen camino echar en cara a una institución que es la responsable, nosotros no tenemos nada que ver, porque no es cierto que no tengamos nada que ver. Nosotros podemos adoptar medidas, las hemos adoptado, de hecho, en temas de terrazas, en temas de impuestos y también incluso caben mejoras, porque en todo caben mejoras, pero si lo que pedimos es también lo que hemos pedido también hasta ahora, que nos reunamos, que establezcamos una reflexión conjunta, que establezcamos un plan, porque en estos momentos yo sé que es difícil conseguir plan en una situación pues, que cambia de 4 en 4 días, pues está cambiada, ¿no? Pero yo creo que tenemos que sentarnos, reflexionar entre todos, consensuar unas medidas básicas y sí adquirir el compromiso de colaboración interinstitucional, que es la que va a dar garantías de que podamos llegar a todos y en mejores condiciones. Bueno, a ver, Aldet. Bueno, a ver, nik, ez da entzuten? Bai, oaino beto? Vale. Ez, bueno, azken baten, nik usten dut ez diela etorri entzutea Eusko Jaurlaritzak, Foru Aldundik, zeinek izten don, zeinek ez izten eta guzti hori. Osea, bueno, badaki hau nola dan, eta, bueno, azken baten nik gu planteatzen duena, eta hau, besteik ez da, mozio hau da, luzatzea, beraien eskaera, bai Eudelei, Eusko Jaurlaritzari eta Foru Aldundiari, eta, bueno, nik usten dut, azken baten, bakoitzek prioridadek markatzen ditula, bueno, bere pentsakeraren o izateko araberan. Eta, karo, hemen danak baldin bagaude esanez, ostalaritzari lagundu nahi diogula, desde luego, danak dakiu, laguntzen dala, intentzio batzun markatuz eta partida ekonomiko bat jarriz. Eta nik usten dut, Eusko Jaurlaritzatik aparte eta Foru Aldunditik aparte, guk ere badaukagula gure egin beharra
gure herriko langileekin, eta kasu honetan tokatu zaku ostalaritzakin, eta iruditzen zat, aurrekontutan, leheno esan deten bezala, konpromisu edala partida bat jartzea. Gutxienez, jundan urten gastatutakoa. Bozkatzea pasako geha orduan. Etxetik hasiko geha, eta, bueno, gutxi zeate, osak euskue altxatuta igual ingo dugu azkarrago. Aldeko bozkak. Bai, bueno, bai, etxeko hiruek, bale, eta bai, hemen bai, aldeko bozkak. Bai, eta hemen bai. Orduan, aho batez, bai. Aho batez onartzen da Ostalaritza Aurrerak aurkeztutako mozioa, eta gai ordenera itzulita, okerrez baldin banau, galderreguak, hori da, galderreguak geratuko liateke eta txanda irikitzen da. Gaur lidekin da egon geha, eta gustatuko litzaidake, eskatu gendun sareko eta munigeseko, albaldin bada, egun bat jartzea, noiz pasatu dezakezuen gu sartzeko pasaitzak. Zati bestela gabiltz? Nik uste, eta guain igual hola grabatuta geldituko da, eta erantzun nizun bere garaian, baina berriro erantzungo dizut, hor sarbideak eman daitezke, baino ezarri behar dituzte beharrezko filtroak, datuen babeserako legea hor dago, datu guztietara sartzeko murriztasuna daude, Anakin idazkariakin ere antolaketako azkeneko bileran hitz egin gendun, eragina edo erabakia daukazuen o daukagun zinegotzi bakoitzak gai horietan suposatzen da sarbidea badaukagula, baina ez beste guztietan. Orduan, ari geana da, idazkari berriare orain hasiko da, eta dagokion txostena eta dagokion modura antolatu nahi dugu, sarbide horiek nola antolatzen dian, nola ematen dian, ze baldintza bete behar die edo ze konpromiso hartu behar die datu guzti horietara sartzeko baimena emateko, eta hortan gaude, informatikariari ere esan zaio ea nola egin daiteken sarbide hori, udaletxeko langileek ere ez daukate sarbidea espediente guztietara, ez daukate sarbidea arlo guztietara, espedienten kudeatzailea den programa Munigesek aukera batzuk ematen ditu, sarekok beste batzuk, esan zaie aztertzeko, eta bazai gaude ea zer esaten diguten. Azkeneko, zurire esan izun, azkeneko IBAPeko formakuntzan egon ginenean, Eudeleko Bilboko hango egoitzan, aditu batek ere esan zigun sarbide orokor hori ematea ezinezkotzat ikusten zula, eta hor, bai juridikoek eta bai informatikoek esan beharko digute hori nola egin behar dan, eta esaten digutenean sarbidea emango da. Eta grabatuta nola gehatuko dan, oain dela 4 hilabete sartu non eskaera hori, ni dakidala, oain dela hilabete pare bat, esan zen idan, esaten nahizeana, eta horregatik esan dizut, noiz kontatu dezakegun sartzeko zatik azken baten gure eskubidea da, Hora uzartzen da, gure eskubidea, herritarren babeseko eskubidea eta eskubide hori beraien eskubidea. Azkeneko horregatik esan ditut, hemen azkeneko antolakuntzan bidean ere, jubilioen airazten ere, batzutako hor erabakitzeko daukatu espediente individual, eskubidea daukatuna, zartzeko ia municipalderaino ere, eta mobilizio batzuetara, Orduan horian, markatu behar dara, nola zartu egiten dut, hori ez desmarkatzen. Adur, baina, 4 hilabete dara bizan dira.
Eta azken baten, gure lana da zuen kudeak eta... Ez, esan nahi dut, azken baten gure lana zuen kudeak eta... Ba, bueno, esango nuke jarraipen bat egitea zuen kudeaketari, eta zin baldin badeikeu sartu ezin deikeu jarraipen hori eta... Bueno, esaiazu, fetxa bat aldezunen, mesedez. Beste galderre guri? Beste? Bueno, ba, orduan hemen bukatuko dugu pleno hau, eta, bueno, aprobetxatu, zoritxarrez, bihartik aurrera zona gorrian sartuko gehala, eta ostalaritzan zerbait hartzeko.